Beta parametroak tenperaturaren funtzioan duen adierazpen esplizitua lortzeko eta lortu baino lehen, beste gauza bat aztertu behar dugu eta hauxe dugu Boltzmannen postulatua. Segurazki, hau izango da mekanika estatistikoan daukagun adierazpenik importanteena, ze honek, postulatu honek lotzen du mundu mikroskopikoa eta mundu makroskopikoa. Zeren bitartez, honek lortzen duena da, aztertzen duena da entropia, eta entropia dugu nolabait termodinamikan definitutako kantitate makroskopikoa dugu, eta mikroegoeren kopuruaren, eta hau da mekanika estatistikoan definitzen ari garen magnitude bat daukagu, bi horien arteko erlazioa, mikroegoeren kopurua. Eta entropia lotuta dagoela. Hau da, mundu makroskopikoa eta mundu mikroskopikoen arteko lotura dugu Boltzmannen postulatua. Eta zer dela eta bien arteko erlazio hori? Gu badakigu alde batetik oreka termodinamikoan dagoen sistema bat, entropia handiena duena dala. Hau dugu, irudi hori dugu, termodinamikaren bigarren printzipioa dugu. Eta bestaldetik, mekanika estatistikoaren oinarrizko postulatua dugu, mikroegoera gehien duen makroegoera da ageriko zaiguna. Beste beraz horrek esan edu ziurazki edo Boltzmanni buruatu zitzaion alako bi kantitate hauen artean erlazio bat egon behar da. Hau da, entropia eta mikroegoen kopuruak erlazionatuta egon behar da. Hau da, entropia azken finean mikroegoeren kopuruaren funtzio bat izan beharko da. Zein da funtzio hori? Hori da ondoren aztertuko duguna. Esate baterako, demagun bi azpisistema dugula. Lehen aztertu ditugun bi azpisistema horiek. Alde batetik, bat azpisistemari dagokion entropia S bat dugu, bati dagokion mikroegoeren kopurua omega bat. Bi azpisistemari dagokion entropia S2 eta mikroegoeren kopurua omega 2. Sistema osoari dagokion mikroegoeren kopurua, omega bat, bider omega 2 dugu. Aldiz, sistema osoari dagokion entropia bera magnitude ekstensiboa denez, izango dugu baten azpisistema entropia, gehi bi azpisistemaren entropia. Beraz, mikroegoeren kopura nolabait, sistema osoaren mikroegoeren kopura lortzeko biderkatzen dugu bakoitzen mikroegoeren kopuruak, aldiz entropia, sistema osoaren entropia lortzeko, bi azpisistemen entropiak batzen ditu. Orduan, zein da bi erlazioek betetzen duen funtzioa? Hau da, bestera batean esan da. Esaten ari gara nolabait entropia mikroegoeren funtzio bat dugula. Beraz, S bat izango da omega baten funtzio bat, eta S2 izango da omega 2-ren funtzio bat izango dugu. Eta S osoa, ze izango dugu? Omega osoaren funtzio bat, baina omega osoa da omega bat bider omega 2. Eta S osoa da S bat gehi S2. Beraz, hementxe daukaguna. S bat zein da? Omega baten funtzioa. Gehi S2 omega 2-ren funtzioa. Hori da berdin entropia osoa. Entropia osoa da omega bat bider omega 2-ren funtzioa. Beraz, pentsatu behar dugu funtzio bat, erlazio hause betetzen den. Omega, hau da, F isa bider I dala berdin F isa gehi F I. Zein da erlazio honek betetzen duen funtzioa? Bururatzen zaizu funtzioaren bat erlazio hori betetzen duena? Agian bai, erlazio hori betetzen duen funtzio bat da logarimoak dira. Orduan, zer esanik ez, logarimo nepertar x bider I, ez da logarimo nepertar x gehi logarimo nepertar I. Eta hori kontutan izan da, Boltzmannek ondorengo postulatua proposatu zuen. Entropia omegaren logarimoaren proportzionala dela. Postulatua izan da
S izango dala omegaren logaritmo nepertaren proportzionala. Hau da, bota zuen postulatua, edo bestera batean esan da. Entropia dala berdin. Konstante bat, hori da, proportzionaltasun konstantea, omegaren logaritmo nepertarra. Non hemen txagertzen den proportzionaltasun konstante hori da Boltzmannen konstantea, eta hori da bere magnitude termodinamikoarekin alderatuz ateratzen den bere balioa ateratzen da. Hau da, lehen esan dudan bezala, ziurazki mekanika estatistikoan izango dugun adierazpenik importanteena, bi munduak lotzen duena, mundu makroskopikoa eta mundu mikroskopikoa. Eta honekin, bai izan gaitezkela, beta den adierazpena, temperaturan funtzioan duen adierazpena lortzeko eta beste hainbat gauza lortzeko.